atzo Galizan gertatu zen bezala, hemen ere, Euskal Herria Bildu izango da, gora egingo duen indar nazional eta herritarra. Hori garbi dago. Eta hori da fenomeno bat, Europa osoan ematen dena. Jendeak kilometro zeroko ezkerrak babesten ditu, ezker nazionalak babesten ditu, ezker herritarrak babesten ditu. Baina siglatik haratago, zein izanen da, eta horretaz antizipazio lan egingo dugu, zein izanen da, ziurtasun osoz, herri mandatua, Araba, Gipuzkoa eta Bizkaian. Sortuko den parlamentu horretan, gehiengo oso nabarmena, 70-etik haratago jungo den gehiengoa, nazionalista, abertzalea, independentista eta soberanista izango da. Eta beraz, jendea bozkatuko duen horri erreparatuta, hori izango da emaitza. Eta bigarrenik, hori erreparatuta ere, gehiengo bat egongo da, ezain nabarmena, ezkerrekoa. Eta beraz, jendeak, eta hori aurreratu dezakegu, ze bozkatuko du sigletatik haratago? Politika abertzaleagoak, soberanistagoak, nazionalistagoak, naiz eta ez da termino bat guri gustatzen zaiguna, eta baita ere ezkerreko politikak. Eta hori da aurreratu dezakeguna. Parlamentu hori, hiru probintzietako udalerri guztiak bezala, hiru probintzietako aldun nagusiak bezala, abertzaleak eta ezkerrekoak izango dira. Eta hori da aurreratu nahi dugun planteamendua. Zentzu horretan, esan dezakegu Euskal Herria Bilduk ordezkatzen duela ongi bi pulsio horiek, bata soberanista, independentista, abertzalea dena, eta bigarrenik beste politika publikoak aldarrikatzen dituena. Ja ez da gauza bat Galizian gertatzen dena, ero Katalunian gertatzen, Euskal Herrian gertatzen dena. Irlandan ere gertatzen da, Eskozian ere gertatuko da, Korsikan ere gertatuko da, eta toki guztietan gertatuko da. Eta beraz, horregatik esaten dugu, baikortasunez, etorkizuna Euskal Herrian, ezkerreko eta abertzale independentista diren sektorena izango dela.